aukeratu dugun lehenengo kirola saskibaloia da. Kirol honetan oso garrantzitsuak dira abiadura eta resistentzia. Aukeratu dugun bigarren kirola zenketa erritmikoa da. Kirol honetan malgutasuna eta indarra oso garrantzitsuak dira. Orain, erresistentzia landuko dugu. Horretarako, lasterketa jarraia egingo dugu. Erritmo bera mantenduz 15 minututan. Gero, suediar farreka egingo dugu. Farreka lasterketa jarraia da. Eta erritmo aldaketa kombinatzen ditu. Eta konstantea da, ez baitago atzedenik. 2 minuturo erritmoa aldatuko dugu. Azkenik, progresio bat egingo dugu. Pizkanaka erritmoa igoko dugu. Orain, abiadura landuko dugu. Horretarako lehengo eskipina egingo dugu 5 minututan. Lekuan beraunak igoko ditugu erritmoa azkar bat mantenduz. Ondoren, erritmo aldaketak dituzte lasterketak egingo dugu 10 minutuko saio batean. Lehen, erresistentzia hobetzeko erabili dugun moduan egingo dugu, baina abiadura handiagoa sartuko dugu erritmo aldaketetan. Aldapa beraka egiten dugu lasterketa 10 minututan egingo ditugu. Izena esaten duen bezala, aldapa bera lasterketa egingo dugu. Landuko dugu. Horretarako, abdominalak egingo ditugu. Lurrean ipinita. Gero, hankak lurrean ipiniko ez ditugu. Gero, tijeretan egingo dugu. Eta azkenik taloiak ukituko ditugu. Ondoren, pektorala landuko dugu. Horretarako flexioak egingo ditugu. Orain, bi pesak hartuko ditugu eta goitik bera eramango ditugu. Besoak lantzeko kul kontzentratuta egingo dugu. Eta gero kul aldatua. Bizkarra lantzeko lumbarrak egingo ditugu. Zentabilak egingo ditugu. Eta hanka batekin aireak kolkatuko dugu. Orain bestearekin eta horekin bukatu dugu. Malgutasuna hartzeko estretxin metodoa aukeratu dugu, baina gordean azalduta dagoenez ez dugu grabatu. Hau da aktoreak egiten dutela azkenen adietan. Behiak duzten zoro daude. Horain gure lagunak ezaki grabatzen ari diogula.